Ze ondo atera zitzaigun Maite lehenengo atala. Bai, sondo, tertulian gustora ditu ginen Iker, Hori bai, Olanok ez zigun aholkirik ekarri, Ikerrek ere ez. Claro, egia da gose puntu batekin atera ginela. Gaurkoan ez da hori gertatuko. Gosari eta guzti etorri gara. Ongi etorri, komertzio txikien errealitatera, ongi etorri, Bareak Saltsan podcastera. Horrela bai, neskak, ari gara ikaste pixkanaka. Laizten, seitxun. Ikusi zen duten lehenengo atala, Bai. ze profesionalak, hirurak. Baina ez zuten ez errekarri jateko. Bai, maia pixkat. Utxik. Triste esan. Gaurkoan ekarri dituzue gauzak, zer ekarri dituzuzuk? Ba, nik ekarri ditut etxen egindako tortita batzuk, Beasainen erositako produktuekin. Kilometro zero. Bai. Eta nortzara zu, Zero, aurkeztu zero. zure burua? Bueno, ni osane naiz, Beasaingoa naiz, naiz hemen bizi, baina Beasaingoa naiz, eta guain dela 11 urte irikinun Banbora, pelukeria. Edertasun zentroa. Eta zure ondoan? Ni Ainoa. Ainoa. Ainoa argi optikakoa. Ni berez ordizikoa naiz, baina hemen Beasainen ja 23 urte eramaten ditut, argi optika aurrean dudala. Eta gaur bizkotxo bat ekarri dut. Bizkotxo bat etxean egindakoa? Bai. Bezero batek ekarritako etxeko arrautzakin. Eta hoxe ekarri. Ointxe probatuko dugu, Aino. Bai. Eta hirugarren gonbidatua? Oiana naiz, Kaixo, ni Oiana. baita ere ordizikoa, Ainoa bezala, baita ere. Baina, hemen Beasainen hasi nintzen lanen, orain dela 15 urte. Baina nire prozesua izan da pixka bat, langile bezala, gero enkargatu bezala, eta azkenen, Karolur, Ogi Berri frankizia da, baina izena Karolur berez da, eta goxo batzuk ekarri ditut, nik sartzen dituzten goxo batzuk, gazie, pixka bat denetatik sartzen den, baina gaur goxoak ekarri ditut. Ze ondo. Bai. Bueno, nik besoko mina dut, ze naranjak estutzen ari junez goiz guzian zehar, zuko ekartzeko, baina ekarri dut. Gaur harremanen inguruan hitz egin behar dugu, neskak. Zuen arteko harremanak zer moduzkoak dira? Zuen artean ezagutzen zarete hirurak? Bai. Noiz baitola elkartu zareteko saltzeko, kafetxo bat hartzeko, edo? Ni Ainoarekin ez, Ainoa eta ni ezagutzen gara, ordizitik beti bistaz, baina harremana ez dugu eduki, baina, igual, gure komertzio igual ez daude... Bai, gertutasuna... Hori da. Baina, noiz ben katorrizea kafetira, bai, osanerekin bai daukete, bai, zati, nire ez mi pelukera. Bai, Bai. Beraz, zuen arteko harremanak ere badaude, komertzioen arteko harremanak, ez da sareak. Bai, oso, netzako hori oso garrantzitsua da. Oso. Xarma hori, gure artean. Beraz, bezeroa da. Eta zu bere bezeroa? Baita ere. Bai. Eta zure betaurrekoak argikoak dira? Bai. Baita ere? Bai. Hau beste batzu dauzketetxen, baina jun beharra dauket berriz. Bai, nahi dutzen. Haizu, zuek zenbat urte daramatzazue sektorean, eta hola Beasainen lanean. Zeztakit, ordiziarrak izan da, errexo onartzen zaituzte Beasainen lanean? Oso ondo. Bai, ni oso ondo. Zenbat denbora? Ni 2002 irikin nun, beraz, 23 urte, aurten egingo ditut. Osake, bai, eta oso ondo onartu naute. Zuen kasuan? Ni hasi nintzen, 2009 hemen, Beasainen taberna baten, ni beti ostalaritzan, txikitatik eta familien bidez, eta gero urte batzuk ordizira buelta honitzen, eta gero, sortu zen hemen Beasaingo kafeteri baten langile bezala sartzea, eta osartu nintzen, orain dela 14 urte langile bezala. Eta gero, esatzen nuen, nire proiektua eramango dut aurrera. Bai, nire hasi nintzen, egon nintzen langile bezala, 9 urte, 8 urte, eta gero justo pandemia iritsi zen, eta hor, enkargatu bezala jarri ziaten, pixka bat ikusi nuze ez gertatzen zen, hori oso zai izan zen, baina proposatu ziaten, nik hartzea, baina momentun ez esan nuen, jo non behio kapazitada, esan nuen, ez. Baina gero esan nuen, zeatik ez, beti... Biturrak beti hor daude, ez da? Beti daude. Komertzio txiki bat irikitzeko, ez da inerresa, ez da postu egitea. Ez da erresa. Baina, azkenen ni Beasainen oso harreman hona dauzket, bezeroekin beti ja ezagutzen ditun, pixka bat komentatzen nien, eta venga, animatu Oiana, zuk oso ondoten duzu, venga, animatu, eta horrek eman zinolako un plus de, venga, aurrera.
eta hor jaiozan berez Karolur. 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 Eta nondik dator, Karolur? Ba, Karolur dator, Karolur, nere ama zeuken izena Karol. Eta nere semea da Urko. Orduan esan nun, bueno, neri bizitza eman zidan pertsona, nere ama izan zen. Eta nik eman nion bizitza nere semeari, eta, bueno, nere ama ez dagoia hemen, minbizi baten, unintzan, eta gero ni minbizi aukinon baita ere, orduan izan zen dena, como esan nun, ba, bueno, beraiek beti nerekin egon behar die, eta esan nun, izena da Karolur. Hori argi zenuen. Oso argi, Jo, argi. proiektu- Frankizia bat da, hogei berriko frankizia bat, baina nire izena da Karolur. Osea, nire nahi dut jendea ezagutzea, Oiana, bale, hogei berri ez, baina Oianaren ganagoaz, Karolurreagoaz. Oiana Eta, Karolur. Bai, nondik aurrera Oiana izango zara. Karolur, bai. Eta zuek gainera, nahi zenuten jakin zergatik, ez? Bai, bai, Zen bai, izen bai. hori, zen zenuten Bai, ezagutzen ez, historioa? Bai, Bai, eta bai. beti galdetzeko, baina guain dela gutxi enteratu nintzen ez dakit. Bai, Instagramen igual, bai, o- eske jende askok igual galtzen, Karolur zergatik, eta bueno, horregatik, polita. Nik bai. ez nekien, baina bai, Bai, oso... bai, bai. Eta zure kasuan Banbora? Banbora da Indiako herri txiki bat. Bai, eta Banbora pelukeria irikin unen, berez konzeptua zen, produktu naturalak edo aldan naturalenak erabiltzea, eta hasi ginen erabiltzen jena moduko kolorazio bat handik ekarrita. Donostiko batzuk ekartzen dute handik, eta horregatik okurritu zitzaiten. Begiratu nuen interneten, Indiako historik eta izena gustatu zitzaiten. Ze historia politak gaizu, Bueno, zuen artean ezagunak zarete, gainontzeko ekin, dendariekin, tabernariekin, harreman ona dago, esan nahi dut, sare bat baduzu hemen Beasaingo komertzioen artean? Bueno, bariak. Bai, Bai, hori da, Bai. hori da. Bareakek laguntzen du eta berak jartzen dizue zuen. Hori da. Netzako ni, zati, bareaken ez zion sartuta lehen nire nagusi izana, eta, bueno, proposatu zaten, eta netzako oso importantea da, zati, azkenen hitzaiten duzu komertzio bateko dozinekin, eneritzi galdetzen dizkiot gauza batzuk, edo marijo, edo aldameneko jendekin hitzaiten duzu, eta harremana politxego die. Netzako oso politxe da familia hau sortzea. Familia, Bai, zuz netzako politia, familia Bai. gea. Bai, Bai, ze askotan bai. esaten genduna gure arteko igual harremana ez dago hainbeste, ez gaudelako gertu, Hori da. baina ez daudenen elkarte batean edo, beti Bai. egiten dian, elkarrekin egiten dian gauzak, eta beti onuragarriak izaten dira, laguntzen. Bai. Familiakoak baita ere batzuk gertuago egoten dira, beste batzuk urrunago, ez da? Bai. Baina kalean gertu edukitza beste komertzio bat, hori lagungarria da, gertuko harremana duzue. Bai, Bai. bai, nik baiet esango nuke. Azkenen lanean pasatzen duzu denbora gehiena eta Bai, ni uste baietz baita ere. Bai, harremana sortzen die, eta ni behintzet aldameneko komertziokin beti daukezu, eta gainera ja harremana da como mas estugoa hori da, badakizu, bi edo hiru egun ez bani bazea etortzen zu, bea badaki zergatik etzean etorri behar, edo betxu, nik aldamenen dauket, marijo grafikoak bat, eta igual berai ez jo, marijo, gauza berri bat egin behar dut, edo beste, zaki gauzatxo hori, edo igual, azaroa, zenbuz junda azaroa, azaroa izan da pixka bat, igual, eta gure artean itzenten deu, eta guretzako hori da, ez nahi ni bakarrik, bai, Lagungarria. hori da, lasaitasun puntu bat ematen dizu kasu horretan, ez? Bai, horrek ematen dizu, Kezkak edo olako gauza. bai, zati, kezka hori badaude, eta netzako oso importantea da, aldamenekoi ondo juten baldin bazaio, zuri baita ondo jun bar zaizu. Eske jendea etortzen baldin bada, azkenen bakoitza bere lokutxa duke. Ni gosari dauzket, goxoak, ia apaindegia, ezakit. Por cierto, hemen ere gozoa badaukagu, Bai. Zuek hiru sektore oso ezberdinetakoak zarete, Bai. gainera, baina elkarren ganako laguntzerako balio du. Esan nahi, naiz eta oso ezberdinak izan, elkarri laguntzen diozue. Bueno, ni behintzat, galdetzen badiate, norbaitek galdetzen baldin badit, Bai.
nik esango nioke area juteko, nik ezagutzen dut eta oso gustora nago, orduan, eta beharekin ere. Bai. Bai. Ni uste, konfiantza balen badaukezu, galdetzen dizu, zein, jo, ez ondo zati, nire txaten dute. Este flequillo. Oso ondo daukazu flequilloa, Bai, ez da, gaur oso ondo daukete. Bai, ez da. Eske atzo junitzen. Atzo juntzinen, Eske atzo esan nun, bueno, a ver, flequillo dauketola, kilikolo, claro, baina, claro, bihar, esan nun, junbarra dauket, no puedo aparecer con el flequillo mal. Gainea zure pelukeraren aurrean izan da. Hori da, bai. Eta, igual norbaitek galditzen dizu, jo, noa juten zea, ni juten naiz honean, horrek asko iten dut, eta jendeari konfiantza ematen dio baita ere. Bai, zati, gu ezagutzen geha, azkenen, eta badakizu ze komertzion, ze produktu dauzken, o ze erabiltzen duen, o... Edo ze zerbitzu ematen duten, ez askotan, baita ere, pixka bat zuk ere zerbitzu bat ematen duzu, nik ere, bai, salmentatik aparte ere, baino zerbitzu bat ematen duzu, eta askotan zerbitzu hori, ez dakit, gertukoa izatea, edo konfiantzazkoa, badakizu, jun osanena oso ondo tratatuko zaitu eta, ez? Azkenen... Beraz denen artean egiten duzu pixkat lan hori. Ni uste baietz. Eta bezeroak, zure bezeroak direnak, pixkat denenak izan daitezen baita ere, ez da? Claro, bai. Azkenen kate bat bezala, geha. Totalmente. Nola da, nintzako ere. Aizu zuek bezero eta zari gara hitz egiten, bezeroekin ze harreman duzue orokorrean? Gertuko harreman hori, beti esaten da, komertzio txikiek eske gertuko zerbitzu bat eskaintzen dute, baina hor geratzen gara, baina benetan da horrelakoa? Nintzako bai, importantena da. Bai. Suposatzen da pelukeri batea juten bazea, suposatzen da ia eta hoi ondo ingo dizuela. Hori berez, horregatik esaten dut. Hori niretzako hola da, baina gero tratua, ez dakit, gustora etortzea, badare bezerok etortzen dila eta 5 ordu etortzen dila. Bai, 5. Baina ez zuk nahi duzulako. 5 ordu ez zuk nahi duzulako, baizik eta lasai daudelako. Ez, baina lan hori egiteko ordu horiek behar die. Metxa batzuk, edo alixatuak, edo leko gauzak, denbora asko behar da. Eta niretzako garrantzitsuena da gustora egotea. Optika batean 5 ordu ez, ezta? Ez, optika batean 5 ordu ez, hainbeste ez. Bueno, aunque batzuk dendardie probatzen dute, aukeraketa egiteko, Claro, eska hainbesteko betaurreko... Bai, zaila izaten da. Zaila da aukeratzen, ez da? Asko daude. Bai, eta lehenengo betaurrekoak edo beti askoz ere zailago. Baina niri bai gertatzen zait, karo, optikan, bai, betaurrekoak probatu edo gauza, beste zer, baina gero gabinetean sartzen zeanen, beste zerbitzu bat ematen dezula, edo bista begiratzeko garaian, edo hor sortzen da oso harreman estua. Ia psikologoko gabinete bat izango balitz. Hori aurreko atalean ere aipatu zen, baina komertzianteak bazarete pixka psikologoak. Bai, izan barra daukagu. Bai, asko. Galdetu pelukero, edo zein pelukero. Psikologo karrera konbalidatuta. Bai, ez da? Bai. Tabernariak ere... Baita, ikaragarri. ostalaritzan. Bai. Zure kasuan ere, ni egon naiz barratzean lanean, urte askoz. Eta niko goratzen dut, kafetegi batean lanian nintzenean, gutxi gora bera, bezeroa sartzen zenean, banekin, bere kafean nola izan bertzen. Totalmente. Hau da, aparrarekin, aparrik gabe izan bertzen, esne hotzarekin edo, bakoitza bere berezitasunekin, ez da? Bai. Hori zuri ere gertatuko zaizu. Bai, eta eguneroko bezero gaineia ezagutzen dituzu, badakizu ze bezero da gustatzen zaiola galdetzen dituzu seguna, badakizu zein etortzen dan justo kafea hartzea, periodiko irakurtzea, ez zaio gustatzen ez galdetzea. Ja ezagutzen dituzu trikimaio guzti. Badakizu zein etortzen dan eta esitzen da hemen, baino gero pasatzen da honea, gero pasatzen da bestea, zati ez zaio gustatzen aulki hori eta aldatzen dizkizu aulki guztik. Osea, ezagutzen dituzu denak nondik datozten, segun ze horpegi, o 3 edo 4 egun etorri gabe balin badaude, esatezu, zer raroa, o galdetzen du, ze muz, denbora ikusi gabe, bai, eske egon naiz, gertutasun hori, konfiantza hori, nabaritzen da. Ez da erresa, ez dakiz trikimaio erabiltzen dituzuen zuek. Baina gu bezero bezala, juten zeanen horrelako, eta egun honesan, eta kafea badaki, ez dezu eskatu behar, bani nahi dute baki bat, edo badakiz nola nahi dutzen, orduan hori eskertu egiten da. Bai. Baina kafea, ogia, tarta bat, edo zen gauza, osea,
gutxi gora bera, badakizu ze gustatzen zaio bakoitzan, nola gustatzen zaion ogia, oso tostatue, edo txurigoa, edo umentzako da, edo umei ematen diozu flautatxo bat, eta ume hori etortzen da eskolatik egunero, eta badaki, oiana dagoela hor, eta oiana eman barrio flautatxo bat. Zenbat bezero irabazi ditugun flautekin. Pila bat. Hori da, bai, eta hori oso polite da. Netzako eske, nik asko gustatzen zen nire lana, ikaragarri. Baita guten geha, zati nik osanekin asko itzaiten, zati osan eta nire geha, como... Terapia bezala. Terapia iten deu. Tarteka behar duzu. Bai, zati, ja, begietan ja, behan nabaritzen do, nola nau. Osea, beak esaten du, jo, jana, lengon esan zin, daukezu, oren zaude, osea, tienes una mirada, bai ez. Ona, ondo? Oinela bai. Eske osane pasa ditu prozesu asko nerekin, bai, begietan eta hilean ere, ez? Bai, hilean nabarmenduko duzu, bezeroaren, ez? Bai, hori ja igual gero, lantzen dezunen notatzen zu, baina, pertsona batzuk bakarrik nola sartzen dien jadakizu. Bai. Hombre, ez zu lasaitasuna ematen duzu. Eske banboran sartzea da lasaitasuna. Bai, banbora da, hori, eske bere izena ja da, sartzen zea eta da, musika, beraiek, bea, osea, nola, como te recibe, osea, netzako da. Kafetegiri batera izan daiteke, lasaiteko, antxe. Zita batean ez dakit, nik, ze batzutan nahian urduriago joaten gara, ez dakit, Bai, betaurreko jarriko dizkete edo ez, bai, posible da. Badakizu nik beti nahi izan ditu dala betaurrekoak eta ez, ondo daukat bizta. Bueno, badago jendea, Etorriko da. Badago jendea jartzen ditula graduaziorik gabe. Telebistan ikusi izan ditut batzuk kristalik gabe ere, baina horrelakoak badaude, betaurrekoak erosten dituzenak kapritxo moduan. Bueno, nik beti behitu, lagun bat, kuadriako bat eukidet beti, betaurrekoa nahi zitula. Eta etortzen zan, eta probatzen zituen, eta ni jarri behar ditut, eta inoiz ez zituen erosten ez zulako behar. Eta gero, behar izan zunen, esan zuen, ostras, orain galetzu nahi, hain guztora, jo, bai zer rollo. Bai. Aizu, esaten ari zarete garaitxarrak ere egon direla, ezta? Oso txarra. Nola gogoratzen dituzu eta nola ateratzen da garai horietatik, adibidez gogoan dut pandemia, ez? Agian zuri balio izan zizun nola baitere reziklatzeko edo beste gauza batzuk ikusteko edo krisia izan zena atzerago ere, ezta? Izan ditugu momentu, orain ere ez dakit dena oso polita den. Baina nola bizi dira momentu horiek? Niretzako gaur egun, banbora eukitzea da, bueno, bizitza bezala. Egunak txarrak, hobeto, okerrago, baina, bueno, nik uste hori ikasi behar dela dana, ez dakit, bere alde ona bilatu edo ikasi, sobre todo, eta, bueno, momentu batzutan oso gaizki pasatzen da, bai, baina bizitzan bezala, bai, nintzakola da. Bai, osa, gauz oso onak dauzke ere, autonomizatea. Bai, nik gogoan dut pandemiko, bueno, oso gertu, pandemiko prozesu hori, gu optika bezala, baimenduta geunden irikita edukitzeko. Eta, klaro, neri estresa sortzen zidan, hasiera batean ez genekin zer pasatzen zen, eta ni bi edo 3 egunen behin, etortzen itzan optikara, bezeroei, claro, olentillak, betaurrekoa puskatu zaio, edo horrela. Eta, klaro, nik hasieran esaten non, baina nik ere etxean nahi dut gelditu, nire familiarekin. Orduan, garai oso zaila izan zen, bereziki hasieran, gero ja, denbora pasala, etxekoak, gertukoak ondo, zori honez, denak ondo egon ginean, eta orduan lasaitzen juten zea, baina hasieran, hor ere, lasaitzen zuen nola baitere komertzante guztiak egoera beretsuan egotea? Agian, bakarrik ez egoteak? Eske nik nire kasua diferente izan zen, okintegia. Osea, ekindegi irikita egontzan. Osea, irikita, bai. Claro, zerbitzu batzuk ziren beharrezkoak bezala, baina gogoan dut gainera, iapaintzaileak pixka bat... Lehenengo egunen esan zuten, baina gero seitun getu zen. Bai, lehenengo eguna izan zen edo... Bai, gurea izan zen oso, hainoak esan duen bezala. Osea, hasi ginen, inorrek etzekin ez zerrez, gu baita beldurrekin genden, lehenengo maskariak etzeren, baina nahi ekarri zizkiaten maskaria batzuk, ni minbizia aukinun eta esaten zuten, era de alto riesgo, orduan izan zen oso, nik beldurra pasatu nun. Baina gero, ateratzen ginen, eta etxea juten ginen, eta esaten zenun. Igual etxera juten naiz, eta sartzen dut virus bat etxen, kentzen gen, izan zen pixka bat, bai, eta okindegin, kolak izan ziren, ez behin ikusi hori. Jendea ateratzen zen,
naita ogia erostea, edo Bai, ogia aitzakia bakarra hori zen, ez? aitzaki- Eta bai, orduan eta denetara. kafea, zati lehenengo, Erosketa. bai, izan zen. Bueno, zorionez, ikaragarri. 5 urteia pasa dira. Bai, eta bai, bai, listo, listo. Astean utziko dugu, Ya ez dakit está, hori. zer etorriko den. Bueno, hori Hemendik aurrera. inorrek ez dakiz etorriko den. Zer botatzen duzu zuek faltan? Ze uste duzu beharko litzatekela bezeroekin harreman hori mantentzeko, edo eraldatzeko, edo ez dakit zuek buruan zer da berki zuen? Ze galdera zaila, Bai, Piskatxo bat, bai. Nik zumoa dara. Prestatu Bai, gabe. Pentsatzen bai, duzu gauza bitartean. ilusia mantendu hori bai. bai, konfiantza. Bai. Netzako, Bai. konfiantza da, pertsona bati konfiantza ematen balin badiozu beti hor eduki behar duzu. Bai, bai. Bai. Hitz egin, eta ez dakit. Eta hori, niri asko gustatzen zain ere lanare. Hor, eta jendeekin egotea ere. Lehen oso gauza polita esan duzu, pixkat deigarria dena, polita da autonomo izatea. Bere gauza polita dauzke. Bere gauza bai, polita eske, dauzke. bai, ni garai Zerbetik autonomo hitza ikusten Zaila dugu da, pixkat eta Bueno, beldurtzen gaituela dirudi. Ez dakit, inor ez dit obligatzen, ez? Ni autonoma naiz, autonoma izan naizelako. Ondo esan dut? Bai, oso ondo. Eta bere gauza ona dauzke. Bai, azkenen pixkat neurria hartzea da, ni lehen beste pelukeri bat eukinun, ordizin. Ze urten, 2000an edo uste, eta oso desberdina da. Osea, ni beste pertsona bat naiz, orduan denda bat eukitzea edo oso desberdina da. Ikasi dut, bueno, hau ez dakit, alde ona ikustea eta alde ona dauke. Bai, Zuen kasuan? nintzako bai. Zaila da, Netzako, Bai. ni Eta orain dela emakumea, erresa ez, eta emakumea erresa izan da ez. ere. bai, Eragiten du? Bai, bueno, emakume, bai, ama izatean, bai, bai. Kontziliazioa, ez? Kontziliazioa, ba, ez Esan dago. duzue, gainera, galdetu dizuet harremanen inguruan eta Bai. pentsatzen aritu naiz. Karo, eske ordu asko pasatzen dituzue lanean. Ia guztia lanean, eta karo, ez dakit gero zenbateko denbora geratzen den bestelako Ba, gauza oso gutxi, guztietarako. oso gutxi. Baina, bai, badira urte batzuk agian, pixka bat, pentsatu, norberak begiratu behar du bere bizitza nola dagoen, eta pues, pixkaten gelditu edo garrantzia eman, garrantzia benetan dauzkean gauzari. Eta orduan, ba ordutegi moldaketa bat egin dezakezu, pixka bat lehenago itxi, lehenago iriki, ba azkenen etxera ere lehenago iristeko. Claro. Ze askotan gure ordutegikin, ba segun ze ordutan iritsita etxea, ba konziliazio hori Neurriak oso jarri zaila behar dira, ez da. Bai, Ze bestela, Baina Bai. bezeroak Onartzen azkenean dute, onartzen du, bai. badakite Bai. pertsonak zaretela zuek ere. Bai, noski. claro, robotak ez gara. Bai, bueno, batzutan, zaigu, beitu Xabi, nik normalen igual, zati, ez dakit, ohituta daren oztu hor egunero gotea, eta derrepente, gertatu zait lehengo astean, ez? Oain formazio batzuken nago, bueno, Bai. hala ere, pertsona gea, eta gu baita behar ditugu gure egunek lasai egoteko. Bueno, nitzen 3 egun ez nitzen azaldu edo bai edo ez, eta bezero batek esan zin. Ui, bueno, nire langile bat esan zion, a ber, ¿dónde está la jefa? Baina hola esan zion gaina, bueno, ez dago, pero que está enferma. Claro, es como, beti... Baina ez baldin badago, gaixo dago, ez, eta nik gero etorri zan larun baten, eta esan nien ez, baina ni baita gauzak egiten ditut, eta ni baita deskantsoa dauket, edo Donostin ikusten zaituzte, eta ni baita Donostira ni baita etortzen Nik ere bizia Donostira, daukat, ez bai. da? Egunero da birikita. Claro, eske okindegia da egunero, eta igual, Zen. atxaldetan zer daukazu, jai? Jai. Esplikazioak Ni- ematen, ez? Hori da, ni goizeko 5etan juten naiz egunero. Claro. Ja, Eta ordute- igual esaten dizu bromatan, etorri goizeko 5etan. Horre hongo naiz. Claro. Bueno, kuriosoa da, Claro. zeren esan duzu, eta honeko oso ondo laburbiltzen du dena, lehen esan duzu, bezero bat ezpada etortzen 2-3 egunetan, Bai. pentsatzen Baina dut, beraie baita. Baina beraiek ere bai, pentsatzen dute zugan, Bai, baina nik ez dio galdetzen aber gaixo gondan. Hombre, Ze muz, Disimulo Bai, gehiago. azkenean galdera hori da, ez? hori da. Esplikatu behar dizut, zergatik ez nago zean? Bai, Igual, bai. ez dakit, naiz. Bai, baina bai eskatzen dituzte, bai, hori da, bai. Bai, baina ez di eman behar. Hori da, baina nik ikasten nahi naiz, Hainbeste lehenengo ematen ditune asko, baina gero esaten du. Ba ez, azkenen, nik uste dela, beraie baita harreman hori igual nola konfiantza hori dago, igual galdetzen dute, baina gaixo zauden, dik esaten, baina ez, pertsona bat ez dalako etortzen ez da gaixo egon behar, ez, egon naiz,
ez naiz etorri, eta listo. Baina lehen bai ematen ditun nik esaten nune. Bai, ni Ez, lehen gehiago, bai, ematen zuen como que te sentías obligada a explicar por qué no estaba en la panadería. Bai, egie da, baina bueno, hori baita ikasten da. Hori ikasten juten da. Bai, Azkenean guk ere gure bizia daukego eta Claro. badakizu nun filtratu edo nun, ez? Bai, baina bai gare. Bueno, bakoitza bere bizia du esan duzu, eta hemendik atera beharko dugu egunen batean ere, zeizketan jartzen gara, eta azken galdera bat egin nahi nizuen, ze lehenengo atalerako prestatu nuen, eta azkenean ez nien galdetu. Ze nik uste dut, zuek superheroiak ere bazaretela, nola bai? Bueno, karo, superbotere bat aukeratu behar baztenute, zein aukeratuko zenukete? Ze, klaro, adibidez, superpazientzia izatea, bezero guztiak aguantatzeko. Denbora gelditzeko ahalmena izatea eta egunean gauza gehiago egiteko aukera izatea. Edo, ez dakit, edo ikusezin bihurtzarena, zein aukeratuko zenukete? Nik denborarena. Denborarena gustatzen zaizu? Bai. Ez zaizkizu orduak iristen, ezta? Ez. 24 gutxitxo. Bai. Eta batzuetan, zerbait planteatuta daukazu zerbait egiteko, eta, klaro, bezero bat sartzen baldin bada, ni ez nago beti bakarrik, lankide badaukat, baina ez dago ere nire ordutegi guztian. Orduan, klaro, askotan esaten duzu, venga, gaur egin behar dut, ez dakit zer, klaro, porque autonomakea. Eta gauza asko, gauza asko egin behar dira, edo pedidak, erosi behar da, edo gauza desente egin behar dira. Orduan, askotan esaten duzu, venga, gaur egin behar dut, eta bapaten etortzen zaizu bat, hitz egin nahi duena. Porque askotan, ja ez da erostera, osea, askotan da hitz egitera. Eta, klaro, bai erosten dizu, baina terapia pixka bat egiten du, eta egoten da igual ordu bete, eta orduan esaten duzu, jo, ordu hori... Venga, denboraren superboterea zuretzat. Pazientziarena... Batzutan... Bueno, ja ikasten duzu, urtekin ja, gutxi gora bera, juten zea, baino... Ni konturatzen naiz, azkenek gustatzen zen nire lana, baina ni ateratzen naizenen lanetik gustatzen zen bakarri egotea. Osea, bakar. Sartzen naiz nire txen, baina hola xea. Ni esaten diozu hasten zehar, kafe bat hartzeko, balin bada zerbait oso, bai, baina kafe bat aluso, eta ni kafea sartzen dut, Hain zuzen horregatik. Esatet, barkatu baino ez. Osea, dauket burue, zaude egunero itzeiten, da gero, telefono itzeiten, da gero, nire itze gustatzen telefono itzeitea, ez zerrez. Gaur egun ja gero eta jende gutxiagori, gustatzen zaiola uste dut. Keba, orduan beharret bakarrik egon. Bueno, pazientzia zuretzat orduan. Bai, mese. Honi denbora nahi nuke errepikatu. Baita denbora, baita denbora oso importantea. Bueno, desente daukadala, bai. Ze suertea. Bueno, gehiago... Nahiko zenuke. Landu barra dago. Egunen arabera da, hori? Bai, baita. Hori da, egunen arabera. Ni ofizina sartzen naiz, eta... Deskonektatzen duzu. Bai, baina denborana ere. Bai, esan dezuna egunero gertatzen zait kasi. Claro. Gauzatzuk nahi ditut egin, eta ez dauke denborak, eta beste bat sartzen da, justo momentu hortan, eta ezin dezu egin. Eta beti da, egiteko. Beti. Ez dige bukatzen. Ez da nahi ikusten lan asko da. Partekatzen dugu. Ni baita igual, Piskatxo bat, denbora denentzat orduan. Bai. Denbora eta pazientzia. Orduan, bi horiekin geratuko gara. Bai. Bueno, nila denbora emango dizuet. Probatu behar dugu bizkotxoaren ez dugula probatu, baina topa batekin amaituko dugu neskak iruditzen bali mazaizu. Perfecto. Zuengatik, eta laizter arte, bueltatu. Bai, hoi da. Venga, oso guztara gea. Bai. Ahí va. Ikutxu behar dago, Pati, no? Bai. Eskerrik asko. Oso ona atera zaizu, Oso ona, Xabi.